Biok gurekin genera mala gurdi hartan eriua. Konturatu zan jakin gaberik zein zan erremediua. Bertako meriua, jainkua mediua. Bi arzuan enterratu, Euskal Herrian egiten dira, zaldiak alam perratu. Mutil gaztiok beraren kontra egin genduan burruka, gizon portitzak ginala inork ezin zakian uka gaiztoki zedin buka, karraitzita oiuka. Ebrora genduan bota, aragoieko moldia jantzan, egin zintzan amar jota. Beraz, igezi genduan eta atakatu naparrua, gutxaz mendeka ez edin gero, gure merio arrua. Ni ez naiz txitsarrua, dauzkana lau arrua. Bernak badituk azkarrak, ni bezala zenburu gogorrak, dira de beti aztarrak. Iruñera nio eldu baino lehen, euskeraz genduan entzun. Nire lagunak aitaren alde, euskaraz otoitz egin zun. Nik erderaz erantzun, biok daukagu zentzun. Handi eta aproposa aurrerantzian ez da egingo nire bihotzian posa. Aste askoren buruan ginean, bazerrira haiegatu, Euskal Garbia ikazitzera, gogor nintzan enplegatu. Askotan energatu, gehienetan negatu. Hori da gauza nekeza, eskola hartan ikusi nuan, handian nire flakeza.